Mila esker aurkeztu diren proiektu guztiei. Egia esan oso zaila izan da erabakia hartzea eta kosta egin zaigu ados jartzea, baina bat aukeratu behar izan dugu eta erabaki dugu Zoko Handmade saritzea. Besteak ere oso ondo proiektu erakargarriak ziren eta ikusten dugu gainera garatzeko aukera, baina interesatu zaigu batez ere honek daukan inpakto soziala, Gipuzkoan ere orain garatu nahi dutena kontuan hartuta, Gipuzkoan eragingo duelako eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren helburuetako bat sari honekin hori ere bada, eta zerbait erastekotan, eta horretan ere bastante ados agertu gara, aurkezpenean gaztelerazko agertu da, bideoetan eta iruditzen zaigu, kasu honetan euskara ere izan daitekeela, askotan hitz egiten da, etorkinak integratzeko tresna, edo baztertze arriskuan dauden emakumeak eta barneratzeko tresna. Beraz, zorionak eta ondo inbertitu. Ez dakit jaseran. Ez nun espero, ze beti aurkezpenak gaztelerak egiten ditut, baina erronka zan niretzat euskara zeitia, eta egia zan nervioso neon, urduri neon. Mila esker, ze 2.000 euro hauekin laguntza handia da ja taldea egiteko eta hasteko. Gipuzkoan benetako efektu bat izanez, eta espero dut, ez dakit, urrengo hilabetetan notizia gehiago izatea gure proiektuaz, eta parte hartu nahi duzuenok, benetan orain denbora dakagu hitz egiteko, eta hori da, mila esker.